Kaixo, bigarren bideo honetan egingo dugu edo ikasiko dugu deribagarritasuna, baina parametroekin, bale? Adibidez, ikusten duzuenez ariketa honetan badaukat zatitutako funtzio bat, baina hemen badago parametro bat ezezaguna dena. Eta galdera normalean izaten da kalkulatu a funtzioa deribagarria izateko. Normalean hori da galdera, bale? Orduan, esaten didate funtzioa deribagarria dela, eta nik kalkulatu behar dut zenbat balio behar duen a parametroak deribagarria izateko. Orduan, beti egingo dugu berdin. Deribagarria izateko jarraia izan behar da. Orduan, limitea 0 puntuan eskerretik izan behar da berdin limitea 0 puntuan eskumatik, bale? Eta beti ikasten dugu deribagarritasuna justu puntu honetan, 0 puntuan, ze kasu honetan tartea aldatzen da 0 puntuan, bale? Bien, eskerretik da 0 baino gutxiagoko tartean, eskumatik da 0 baino handiagoko tartean. Bale, orduan, ordezkatzen badut lehenengo tartean, 0 puntua, hori izango da 0 per 3 minus 8 bider 0, hau da 0. Ordezkatzen badut eskuman 0 puntuan, hau izango da 0 karratu plus a bider 0. Orduan hau da 0 baita ere. Orduan, limiteak berdinak direnez, funtzioa bai jarraia da. Orduan, azkenean, funtzioa beti da jarraia. Ze puntu guztietan jarraia izango da, eta 0 puntuan konprobatu dugu baita ere jarraia dela. Bale? Orduan, hortik ez dugu atera a parametroaren balorea. Ze izango da funtzioa jarraia, eta berdin dit zenbat balio duen a parametroak. Bale. Orduan, orain, deribagarritasunaren formula erabiliko dut, deribagarritasuna ikasteko, egiten dut funtzioaren deribatua 0 puntuan eskerretik. Eta hori izan behar da berdin funtzioaren deribatua 0 puntuan eskumatik. Hau da 0 baino gutxiagoko tartean, eta hau da 0 baino handiagoko tartean. Bale, deribatua lehenengo tartean izango da 3x karratu minus 8. Ordezkatzen badut 0 puntua, hori izango da 3 0 karratu minus 8. Hau da minus 8. Bale, egingo dut deribatua eskuman, bigarren tartean, eta deribatua izango da 2 plus a. Ordezkatzen dut deribatuan 0 puntua, eta hori da 2 bider 0 plus a. Orduan, hau da a, eta deribagarria izateko a izan behar da minus 8. Eta orduan lortu dut parametroaren balorea. Ze badakit deribatuak berdinak izan behar direla. Eskerretik deribatua izan da minus 8, eta eskumatik deribatua izan da a. Orduan deribagarria izateko a izan behar da minus 8. Bai? Bien, beste ariketa bat jarri dizuet, baina kasu honetan bi parametroak agertzen dira. A eta B. Orduan, galdera izango litzateke kalkulatu A eta B funtzioa f de x deribagarria izateko. Bale, deribagarria izateko. Orduan, konprobatu behar dut funtzioa jarraia dela x bat puntuan. Ze tartea aldatzen da bat puntuan. Orduan, horretarako egin behar dut limitea bat puntuan eskerretik, eta egin behar dut limitea bat puntuan eskumatik. Limiteak kalkulatzeko ordezkatzen dugu funtzioan. Bale? Orduan, lehenengo tartea da bat baino gutxiago tartea, eta bigarren tartea da bat baino handiagoko tartea. Bale, ordezkatzen dut lehenengoa a bider bat plus b. Ordezkatu behar dut bat zenbakia. Bale. Orduan, limitea eskerretik da a plus b. Ordezkatzen dut funtzioan bigarren tartean. 3 bat ber bi menos bi. Hau da, 3 menos bi bat.
Orduan, jarraia izango da A plus B berdin bat bada. Hau da, baldintza. Bete behar dena funtzioa jarraia izateko. Bale? Orduan, hor badaukat ekuazio bat eta bi aldagai. Orduan, ezin dut gehiagorik egin. Orduan, orain, deribagarria izateko, deribatuak eskumatik bat puntuan eta eskerretik bat puntuan izan behar dira berdinak. Bale. Orduan, lehenengo tartean deribatua izango da A. Eta bigarren tartean deribatua izango da 6 isa. Bale. Orduan, ordezkatzen dut deribatuan bat puntua. Eta hau izango da 6. Orduan, deribagarria izateko A izan behar da 6. Bale? Orduan, deribatua bat baino gutxiago tartean izango da A. Deribatua bat baino handiago tartean izango da 6 isa. Bale? Eta ordezkatzen dut puntua, beti. Isa jarri beharrean jartzen dut bat. Bale, orduan, badakit A 6 dela deribagarria izateko. Eta gero, beste ekuazioan lortu dut A plus B bat izan behar dela. Orduan, hemendik aterako dut B. B izan behar da -5. Ados? Orduan, ondorioa deribagarria izateko A izan behar da 6 eta B izan behar da -5. Bale, hau horrela bada, A plus B izango da bat, orduan funtzioa jarraia izango da, eta A 6 bada deribagarria izango da. Bale? Orduan orain lortu ditut parametroen baloreak. Bai, pues halakoak oso importanteak dira, ze selektibitatean agertzen dira askotan. Eta normalean deribagarritasunari buruzko ariketak parametroekin daude, zuek kalkulo gehiago egiteko. Bai? Bueno, pues espero dut zuek ulertu duzuela, eta, bueno, pues animo, konprobatu ia ulertu duzuen, eta listo, eskerrik asko, agur.